Eta azte burutan eta bertoko kendiaz egitzen zinen edo... Bai, egia ba, beti goa, umiek eskola notxita, han lagunak, bueno, eure gainera, behar eduan, txazoi horretan eskola aukera, hiru aukera zegoen, eta behar edu zer horiek, eta bueno, nik gure guk, gure genuen, eure ikoskera ikaste eta behar eduan apuntatu. Genituen eskolan eta eskolan ikasi zuten euskera. Eta bertako jendearekin, neuniekin, lagunak eta egia izan da bai bertako jendearekin. Gero ire mine dantxa taldean be hasi ziren eta, bueno, ba, niken hango nagusiekin harremanak ere eta, bueno, ba, bai, niken noan izan ningo problemarik. Batxeko bertako jendearekin eta kanpoko jendearekin bez, Ni badartik oso argi daten, nuntik nintorren. Ni zer hona izen, ni eta nire sustraiak nunt dauden, hori argi daten, baina bueno, horrek ez da guztatetxe. Iola zeke, ni kulturak ez da guztatetxe. Eta nire txako kultura bat abestearen atxetik nik inoz, ez tota kontra ipintzen. Kultura berri bat ezagutzen badaut, edo gure badaut ezagutza, no gauza batzuk onartzen ditut eta beste batzuk ez. Baina, bueno, positiboa dana, eta korrazoa.